Ligan ez da oso normala, baina pulsometroak atera naiz eta desente kontrolatzen, baina 20-22 kilometroan edo kriskon beroa iten hasi da, izazkira kriskon beroa zeon, eta hortik aurrea ja bero galanta, eta ja kamaprekin eta piskatasina, eta hori piskat ritmoa fitxu beharra, eta bueno, hala ere hildako denborakin gustora, piskat hiru urte egitik jaiztea zen nire helburua, baina bueno, inditu kondizioekin ikuste nahiko denbora da. Zer mozik izaren egin bideo horretan? Ondo, gustora junga hiruko batea, baina denbora askoan izketan, eta oinez, momentu bat herri lasterketan ginduak zela ere aiztuta. Baina nire berriz ere iazko arazoki, berriz ere gemeloa bazea ez da izozein bat, eta Andreak itxein inditor, gero bukaera pixkat berak aidu eta alkat itxein diogu, eta txapela bera merezi dugu.